ildo desberdinak jorratu ditugu, baina azkenean pixkat bigaietan zentratzagatik aukeratu dugu Kutxabanken gaia eta HTren gaia, eta horren arira bi ideia izar. Alde batetik Kutxabankekin taldekide batek esaten zuen enkuesta batean ikusi zuela herritarrek ez dakitela, gehiengoak erdiak baino gehiago esaten dutela ez dituztela datu argiak banka pribatua eta publikoaren inguruko desberdintasun zehatzei buruz. Orduan ikusten dugu hor gabezi bat eta oso garrantzitsua dela gizarteratzea interes publiko eta pribatuaren aldeko ezberdintasunak, ez? Eta adibide argi bat jartzagatik, taldekide batek esaten zuen herri banka publikoak herri guztietan sukursala egotea bultzatzen duela, naiz eta herri oso txikiak izan, eta herri, banka pribatuak bakarrik interesa ematen duten herrietan jartzen duela sukursala. Hori adibide argi bat izan daiteke herritarrei azaltzeko ze desberdintasun eduki dezaken Kutxabank bezalako entitate bat beraien bizitza orokorrean. Gero HTaren inguruan gure ideia izarra izan da pixkat komunikazioekoek esaten zutenaren arira ere eragile sindikal, sozial eta politikoen arteko mugimendu zabal bat sortu behar dugula HTaren kontrako bidea jarraitzeko, ez? Batzutan aliatuen falta somatzen dugu HTaren barnean gertatu diren ustelkeriak eta formak salatzeko eta garraio publikoaren aldeko borroka egiteko, ez? Bai, guk frakina eta garoina eta murrizketen ildoak eztabaidatu ditugu. Odan, frakinaren eta garoinaren ildo horretan, bost ideia edo atera dira. Bat, ILP-a eta ILP-aren proposamenari bide ematea eta hori babestea, eta urrengo pausuan edo referendumaren aukera ere mahai gainean jartzea. Bigarrena, sensibilizazio kanpainan sakontzea, hemen behi atera da informazio falta dagoela batez ere Arabatik kanpo. Hirugarren, desobedientzia bideetan sakontzea edo aztertzea Iberdrolari nola argiak kendu kasu batzutan eta bar, garai bateko esperientzia badaudela. Laugarrena, Iberdrolarekin kontratuak eten eta aztertu energia kooperatiben aukera instituzio publikoen partetik argiteria kontratatzeko. Eta bosgarrena, energia berriztagarrien aldeko konpromisoa hartzea udaletan batez ere. Murrizketen ildoan, ideia orokor bat atera da, murrizketarik ez lema horretan gelditu gabe edukietan sakontzea, ez? Eta bi zentzutan, batetik murrizketak non eta zelan ematen diren argitzea edo sakontzea, privatizazio prozesu estaliak eta salatzea, osasunaren gaia atera da, kupoaren eztabaida mahaigainean jartzea, eta proiektu, despilfarroak ematen diren proiektuetan hori ere salatzea. Eta bigarren norabidean buru jabetzarekin lotzea murrizketen gai hau. Eta ariketa planteatzea etengabe, estatu eskumenak izango bagenitu nola egingo genukeen guk edo nola hobetuko litzatekeen egoera. Eta hor fiskalitateari lehentasuna eman, presio fiskalaren eztabaida mahaigainean jartzea eta zor publikoarena ere bai. Eta hau egiteko batera dira bi ideia zehatz bat, alako think tank edo alako historiaren bat antolatzea, lan ideologiko guztiak behar bezala egiteko. Eta bigarren ideia litzateke, eta hau nahiko nobedosoa iruditu zaigu, norma foraletan edo legebiltzarreko legetan edo udal ordenantzietan eta bar, inkorporatzea klausulak edo, alako adibidez norma foral baten, beza aukiko bagenu, ze aukera izango genituzkeen, gastu soziala hobetzeko edo, ez? Hau da, estatu eskumenak edukita, lege hori onartzen den momentuan, nola hobetuko genukeen guk, edo nola hobetuko litzatekeen, bizitza soziala, ekonomiko edo, eta horretarako behar den lan tekniko eta guztia egitea aldez aurretik. Bueno, kostatu zaitezko altxatzea, azken finean hemen lan hilo bakoitzeko ideia nagusi bat atera dugulako eta pertsona ezberdinek botako ditugulako guztien horrean. Niri energia burujabetzaren inguruan tokatu zait hitz egitea edo behintzat ideia nagusia helaraztea. Eta hemen eztabaida sakona eta luzea izan arren eta azken egunetan
edo aspaldian pilpilan dagoen eztabaida bada ere Euskal Herria Bildu aritu da honen inguruan eztabaidatzen eta eztabaidatu esezik lanean ere badaukagu zerbait aurreratuta eta lana egina baina lan da guztiz be hemen ideia nagusi bat ateratzearren izango zen enpresa handien edo transnazionalen monopolio energetikotik askatzea eta beste eredu energetiko baterako transizioa egiteko baliabideak zehaztea eta antolatzeko urratsak ematea urrats praktikoak ematea tokiko garapena eta burujabetza energetikoaren ikuspegitik. Oso ideia potoloa da hemen zeharkako eran ere bai ardatz zeharkako eran bada ere ardatz ezberdinak daude txartatuta ideia potolo ezberdinak daude txartatuta eta horregatik eztabaida sakona eta luzea izango danez, kurtso honetarako bere biziko garrantzia ematen diogu energia burujabetzari. Egoera horren aurrean, EH Bildukook argi eta garbi daukagu non gauden. Badakigu ze aldetan gauden, nortzuekin gauden, zein den gure jendea. Pertsona hoiek, austuraren alde horretan gelditzeko zorian dauden hoiek guztiak, gu bezalakoak direlako, gure klasekoak direlako, langile klasekoak,